Haupa, kaixo, iritsi da, azalpenak emateko garaia. Bueno, bideo hau basikamente dator pasaden martxoan enteratu ginelako ura bere bidean kontzertuak Betizu taldeko hainbat kide hartu behar zituelako abesti bat kantatzeko. Abesti hori guzti dakizue, ze abesti den, eta bi pertsonaiek guztiok dakizue nortzuk diren. Kontua aste batzuk lehenago, gure artean dugun WhatsApp talde batean, kidetako batek beste ataz galdezka aritu zen. Eta guk ez genekigun, zertarako ez ezerrez. Eta handik aste batzuetara, okerrez baldin banago martxoaren bukaeran, albistea atera zen. Albistea zen, bi kidek abesti mitiko bat abestu behar zutela. Eta noski, hori batzuei niri barne ez zaigun ondo iruditu. Ze taldean norbaiten galdezka ari zinen, baina arrazoik ez zenuen eman. Zergatik. Bideo bat publikatu nuen eta handik gutxira antolatzaileak nirekin jarri ziren harremanetan. Eta honako hau azaldu zidaten. Beraiek abestia nahi zuten egotea, abesti hori nahi zuten egotea. Baina berdin zitzaien nortzuk egon edo beraiek nahi zuten abesti hori egotea, berdin zitzaien ze formatutan. Orduan egin zuten izan zen abesti hori abestuten bi pertsona horietako batekin harremanetan jarri. Kontua da, reenkuentroan abestu genituen hainbat abesti. Eta reenkuentroan pertsona honek bere zatiak ez ziren, zatiak abestu zituen, ez? Orduan, horrelako gonbidapen importante bat iristen da, eta zergaitik ez, aukera paregabe bat, abesti hori denon artean abesteko. Azken finean, Betizu taldea. Betizu taldea bi pertsona baino gehiago gara. Eta aukera hori, nik ura bere bideanekoekin elkarbanatu ostean, beraiek esan zidaten guztiz ideia ona iruditzen zitzaiela eta inkluso denbora izan ezkero beste abesti bat alko litzatekela abestu. Planteatu nuen WhatsApp taldean. Erantzuna zein zen, sekulako azalpena pertsona baten gandik eta taldea utzi zuen. Duela gutxi bideoa atera da, aurrerapen bideo bat, non bi horiek estudioan dauden, publikatu nuen taldean, nik publikatu nuen, naiz eta taldean, WhatsApp taldean, orainikan beste pertsona geratu, eta berak ez zuen jarri, ez dakit zergaitik. Bueno, publikatu nuen bideo hori WhatsApp taldean, eta hitzik esan gabe, beste pertsona ere taldetik joan zen. Zergaitik? Zein da arrazoia? Zergaitik sekretismo hau? Agian Betizu taldea ez dira sentitzen? Ez dut uste, ze bestela ez ziren joango Betizu taldearen izenean. Claro, esango diate, bestia Betizu taldearena da, noski. Betizu taldearena balin bada bestia, zergaitik ez gara denak joaten. Eta pertsona bakarra, kasu honetan, neska, nahiko reperkusio balin badauka, zergaitik ez doa bere izenpean. Berak esaten duenez, nahi zuten bera egotea edo. Eta bueno, hori geza egia. Beraiek nahi zuten abestia. Berak ez du nahi izan abesti hau denon artean abestea. Eta bueno, pena bada. Hortaz gain, gauza gehiago. Reenkuentroa grabatu baino lehenago, reenkuentroa 2024ko azaroan grabatu zen eta 2025ko urtarrian emititu zen. Reenkuentroa grabatu baino lehenago, 2 urte beranduago ez lehenago, izan zen ETB-ren 40. urte horrena. ETB-k nahi zituen ETB-ko hainbat, arpegi esanguratsuenak elkartu. Eta tartean Betizuko kideak ere bageunden. Neska honek esan zuen, berak ez zuela nahi Betizu taldeko abestirek abestu. Berak beste abesti batzuk nahi zituela abestu. Nik pentsatu nahi dut, agian, momentu hortan, talde baten barne zenez, beste talde batekin zegoenez, beste talde hortan bazuen beste irudi
helduxeago bat. Eta nik uste pertsona honek nahi zuela irudi infantil hau, Betizu taldeko irudi infantil ontatik separatu. Eta nik legezkoa ikusten dut, ados. Ezin duzuna da egin, orain talde horrekin ez zaudela, orain karrera individual bat atera duzula, eta ikusirik nik uste, ez zarela ari reperkusio gehiagorik izaten, o askorik izaten, nahi duzu berriro ere Betizu taldearen halo hortan jarraitu. Ez dakiz asmorekin. Nik garbi gauza daukat, nik ez du nahi hemendik redito pertsonalik atera, benetan diot. Nik gaur egun badut beste lan bat, gustora nabil lan hortan, eta DJ bezala ere aritzen naiz. Beraz, nik ez dut beharrik. Baina bai sentitzen dut eta nahiko justua izan nahi dut, talde hau, Betizu taldea, bi pertsona baino gehiago garela, edo direla, edo bai, garela, Betizu taldea, pertsona asko eta asko gara. Ez bakarri renkuentroan egon ginenak, baizik eta askoz ere gehiago. Beraz, tira, eskuzabalagoa izan zaitez, mesedez. Eta azkenik, galdetuko duzue, zergaitik ez daude Spotifyen Betizu taldeko abestiak? Nik ez dakit berak zerbait izango duen eskutartean. Baina badakit renkuentroa grabatu genuen egun hortan, elkarrizketatxo bat egin ziguten bai berari eta bai niri, batera. Eta off-recorden, alegia, grabatzen hasi baino lehenago, redaktorak esan zuen, bueno, ez dakit badakizue, baina kala publikatu ostean, abestiak Spotifyen eskuragai izango dira. Abesti guztiak, hori esklusiba izango zen. Berak esan zuen, ez, nik hori ezin dut esan, porque ez dakize, ni hor geratu nintzen pixka bat, barkatu, hemen zerbait dago, zerbait okultua dago, zerbait sekretismo bat dago. Inork ez daki ezarrez. Gaur egun, 20 urteren ostean, Betizu taldeko abestiak oraindik ez daude Spotifyen. Zergaitik? Ez dakigu. Tira. Ez dakit zer reperkusio izango duen bideo honek, berdin dit. Izaten baldin badu, ondo. Ez kontatu nirekin. Ez dakit. Nien naiz duango inora, beste inora, azalpenik ematera. Nik hemen, nik uste dut honekin azalpen nahikoak eman ditu dala. Eta gero mesedez. Lokalekoago Leiotik abestiak badauka, letra sexista, machista ikutxu bat. Berak elkarrizketa batean esan zuen, duela urte batzuk esan zuen, zati hori ez zaio asko gustatzen eta beragatik balitz aldatu egingo lukela. Aukerak izan dituzu. Zergaitik ez duzu letra aldatzen? Nik uste dut, momentu ona izango litzatekela, ez? Bueno, ikusiko dugu, zer gertatzen den ura bere bideanen. Ikusiko dugu, zer gertatzen den etorkizun batean. Pena bat, baina bueno, geratu zaitezte Betizu taldeko momentu xamurrarekin, eta bitartean ondo segi. Eskerrik asko hor egotearik.